Claro, ba, gauza bat demostratzera etorri gara gaur. Zer gauza? Euskararekin magia dena dela. Bai, magia, kaka. Bueno, baina gaur magia egitera etorri gara. Horretzagatik gurekin munduko magorik onena dakargu. Ediz magoak delakoa. Estarai, Ediz magoa! Aixa! Magia bat egingo dizuegu, baina inoiz ez dugu praktikatu. Igual txarto Claro, beste egunean mago batzar batzera joan ginelako, eta han ikusikatako truko bat egingo dizuegu. Baina inoiz ez dugu egin orduan daktaterako zaigu, baina zure laguntzarekin ondo aterako zaigu. Bai, hemen daukat 6 kartu. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6, ez? Batxera botan dugu 3. Zenbat dugu? 1, 2, 3, 4, berriz 6 kartak. 1, 2, 3. Claro, el gau euskaren eguna da. Claro, egia da. Joder, zelako mago duzkago bat. 1, 2 eta 3. Eta orain. 1, 2. Claro, hitz magikoak izan behar ditugu. Egia da, baina nina batean. Baina sumagoa zara, orduan, loreak erortzea egin alduzu. Claro, zelako magoa bestela. Venga, hitz magikoak, hitz bat. Klika, euskara, mintza. Claro, baina estatu guztiak eta
begira, kartak ezberdin hasia, Juego de Liga, Caracnincha, Boray, Cartas. Mira,
Sí, vaya truco. Beraiek egiten dut horrela. Eta? Bai. Zein hau, Txoin. Aukeratu kanta. Ja! Ja! Bai. Ja edo ez? Joker. Espata famatu. Mika, euskaraz, mintza! Mika, euskaraz, mintza! Bueno, hurrengo bestia beraiek egindako musika da, bai? Borjak eta Amaiak beraien beraiek sortutako musika, bertso bati musika jarri diote, así que beraiek artistak, eta atzean baditugu ligatzeko lehenengo mailako ikasleak ere koruak egingo dituztenak. Norabiderik gabeko hainbat momentu horri zitzen, baina azkenik iluntasuna zitzaigun argitzen, eguzkia mehatzaldean behingo zirtetzen hasi zen, lehendabiziko argizpiek sortutako egarria, isiltasuna ez da izango herri honen aldarria, zorionari eman diogu pozik ongi etorria.
Zaralen aukera, bide berri bat eginez goaz bidai honetan aurrera. Maite zaitugu euskara. Na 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 na. Isiltasuna ez da izango erionen aldaria, zorionari eman diogu pozik ongi etorria.